Kaixo, nere supertxiki eta superfamilia, zer modu zaudete? Itzialde Zabal naiz, aurre mentorea, psikopedagogoa, reiki eta heziketa fisikoko irakaslea. Gaur nere burua harrapatu dut arazo bati bueltaka eta esan de, baina zeiten nahi naiz ni, zer akusten dut nere umei eta nere helduei. Irtenbidean fokatzen, ezta? Aztertu beharrean hainbeste, gaizki egin dut, fokatu behar dugu nola hobetu dezaket eta zer lortu nahi dudan. Bai, egun berrean bueltakaz zertarako gertatu zaitau, ez dut ondo jokatu eta horrek ez digu laguntzen. Orduan zer egin dut? Pentsatu ez zer nahi dut hobetu kasuntan ere seme nagusienarekin gehiago laguntzea eta gauzak konpontzen laguntzea, hobe sentiaraztea. Orduan pare bat gauza aldatuko ditut eta helburutxo jakin bat jarri dut. Beraz, ekintzetan zentratu naiz eta asko hobeto sentitu naiz. Eta energiarekin horren bila juteko. Beraz, helburua argi eta pausotxo txikiak eman. Konta idazu ze iruditzen zaizun.